Muy bien, pues llegamos ya al último bloque del foro, del sexto foro de ecoturismo de Euskadi, en el que Idurre Lucas y Ekaitz Zubeltxu, socios de la empresa Bizi Biziki, fundadores e ideólogos de las jornadas Activatú, nos van a presentar las conclusiones de un proceso de reflexión sobre el turismo de naturaleza. Bueno, eguerdi on denei. La presentación va a ser en euskera, ¿vale? La presentación está en castellano, pero el trabajo que se ha realizado mayormente en euskera y la presentación, cualquier persona que luego tenga alguna duda, quiera comentar, pues sin ningún problema. Lehenik eta behin, eskerrak eman Aktibaturen 10. edizioa lehengo urtean Ekaitzek aurkeztu zuen, hemen hausnarketa prozesu bat egin behar zala, eta 10. edizio horren bukaerara iritsi gea. Bukaerara, nolabait edizioa bukatzen dalako, baina hausnarketak eta kezkak eta gaiak hemendik aurrea seguraski zabalagoak izango diala. Eskerrik asko Aktibaturen partaide izateagatik. Ba, instituzioekin, baina baita ere hemen zaudete prozesuan parte hartu dezuten jende asko, ez? Leire, Nikolas, Jon, Daniel, jende asko zaudete Iker, prozesu honetan, Joseba, parte hartu dezutenak, eta benetan eskertzekoa da, Jonathan, jende asko zaudete, baina nahiara ere bai, parte hartu dezuten, Idoia ere bai ikusi dut hortik handagola, eskerrik asko gurekin beste urtebetez egoteagatik. Segurazki gaur aurkezten ditugun bi hausnarketa prozesu egin ditugu, bai jardunaldien inguruan, beste bat naturturismoaren inguruan, batzuentzako igual aurkeztuko dugun edukia ez da berria. Igual batzuntzako zenbait kezka mahai gaineratzeko aukera ematen du, beste batzuntzako zituen ideia batzuk afirmatzeko aukera, eta beste batzuntzako, igual badakite hori dena, edo nahiko barneratuta dago, eta ez dago ezer berririk. Guretzako bai, guretzako izan da kezkak dauden eztabaida jasotzeko momentu bat, iruditzen zaigu kezka dexente daudela, eta hori elkarrizketa guztietan jaso dugun gauza bat izan da, eta zenbait elementu berri gehitu behar ditugula naturturismoan. Ekoturismoan nahiko enfokatuta egon da orain arte, ez, pixkat fokoa irikiko dugu, naturturismoaz aituko gehat, orduan ekoturismotik haratago beste elementu batzuk ere askotan bat egiten dutenak, baina gehituko ditugu. Orduan, guretzako lan garrantzitsu bat izan da. Ikerketa, hausnarketa horretan ikerketa kualitatibo bat izan da, 30 elkarrizketatik gora eduki ditugu, eta saiatu gana da nolabait ahalik eta espektru zabalenak hartzen elkarrizketa horretarako. Nahiko lurralde ikuspegi bat txertatzea importantea zan guretzako, eta bai alde politikoan, teknikoan, enpresa pribatuak, aholkularitza enpresa, pixkan naturturismoaren ahalik eta ikuspegi zabalena jasotzeko nahia edo izan dugu, ez? Oinarria da, gure azterketaren oinarria da, baina azterketa honek seguraski ez du elkarrizketatu bakoitzaren gidoi guztia edo berak esan digun gidoi guztia edo eduki guztia jasoko. Zergaitik, markoak ideiak zabaltzeko behar bat egin digulako, ez? Marko horretan lana egin dugu Euskal Autonomia Erkidegoko eragileekin, baitare iparraldekoekin eta Nafarrokoekin, ez? Nolabait, hausnarketa bat izan da, gure jomuga hori Euskal Herrira zabaltzearena, ez? Orduan, nahiko nuke elkarrizketatu bakoitzak igual esan digun zerbait aurkituko balu, igual guretzako ja importantea da, ez? Baina fokoa handitu behar izan dugu, pixkat ikusten dian diagnostikoa, ondorioak edo erronkak
maigaineratzeko, ez? Orduan, bueno, hori, norbaitek ez badu bere elkarrizketa guztiz aurkitzen, horregatik da, ez? Zer da gaur aurkeztuko deguna? Aurkeztuko deguna da, batetik diagnostiko bat, zer da jaso deguna orain arte, edo diagnostikoaren parte bat, zegu indako lan guztia honeak harriko, eta aurrera begira ondorio batzuk, ez? Diagnostikoa 6 atal hauetan zatituko da, eta zergatik atal hauek eta ez beste batzuk, elkarrizketetatik atera degun edukiaren baitan atera dian kezketan edo gaietan oinarritutako izan da, ez? Beste egitura bat eduki dezake, bai, konstienten gera horretaz, guk abia puntu bat jarri nahi dugu, eta abia puntu horretatikan, segurazki adar askoz gehiago atera daitezkela, baina, bueno, aldeguna egin dugu. Lehenengo puntua da ekosistema, ez? Gobernantza ekosistema horretan, nahiko konplexua ja gobernantzaren hitz hori eta gehiago 3 lurralde gehitzen baditugu. Orduan, zer ikusi da gobernantza ekosistema horretan? Naturturismoan sare zabala dagola eta sare hori zabaltzen ari dela. Errealitate oso ezberdinak ikusi ditugu, adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan, naturinterpretazioen sareak dauka nola baiteko indarra, bai ikusi dugu Nafarroan gai estrategikoekin lotuta dauden beste departamentu batzuk aidiala sartzen naturturismoan, edo iparraldean nola lehen sektoreakin, basogintza eta abiltzantzakin lotutako sektoreak nolabait parte hartzen duen. Orduan, egitura ezberdinak topatu ditugu, oso egitura kasu batzutan amankomunak, baina beste batzutan nahiko ezberdinak. Zer ikusi dugu hiruretan, badaudela foro propioak naturturismoarenak lana egiteko, gaurkoa da bat, baina foro ezberdinak daudela asko baliabide konkretuei begira, badaudela lana egiteko edo mugaiz gaindiko proiektuak foroiek albidetzen dituztenak, eta badagola nolabaiteko sare bat agente espezializatuei dagokionean. Hegoaldean naturreinterpretazio zentroei lotuta dijoaz asko, eta iparraldean egoera asko lotzen zaio informazio bulegoei. Egitura oso ezberdina dira, egitura horiek bidai agentziaren papera daukate, beraiek produktua sortzen dute eta besten produktua komertzializatzen dute, eta horiek dira nolabait naturturismorako oinarria edo agente espezializatuak, ez? Baina badaudela hobetzekoak. Badaude hobetzekoak naturturismoan, koordinazioan, komunikazioan eta definizioan zenbait funtzioetan, ez? Esate genuen agente espezializatu horiek ze paper daukate, zerrez interpretazio zentroekin zer egiten dugu, zein da beraien funtzioa, naturturismoan sartu ditugu, baina igual ez dira horretarako sortutak, orduan, badaude hor eztabaidak, ez? Eta koordinazioi dagokionean, errealitate oso ezberdinak ematen dira, ez? Koordinazio horretan ingurumena eta turismoa dira agente oso klabeak, baina errealitateak oso ezberdina dira, Nafarroan, baditugu agente ezberdina Nafarrokoak, harremana naturturismo eta ingurumenekoa oso komplikatua da, eta horrek zenbait egoera zailtzen ditu. Mekanismoak sortu dira horrei aurre egiteko, baina egoera zailtzen du. Honei lotuta, pixkat hildo horiei lotuta, badaude zenbait gune, bai Urdaibai edo Geoparkea, ja komentatu dute, eta ez losatuko, baina nolabait ekosistema gobernantza horretan agenteek zabaltzeko aukera daukatela, ez? Badaukate nolabait Europako sareetan sartuta daude, hezkuntzari begira zenbait gauza egiten dira Geoparkean, beste sareak badauka bestelako izaera bat, ez? Turismoa oraindik ere estrukturatzen ari da, eta horrek naturturismoan badauka eragina, batez ere ikusten da Nafarroan. Nafarroa UGET izeneko estruktura turistikoa sortzen ari da, lurraldearekin gertutasun gehiago eukitzeko, eta horrek egiten duna da naturturismoa beharen nolabait egiturak edo replanteatzea ere bai, ez? Eta gero, ikusi ditugu gobernantza horretan, nolabait sektore pribatuaren estrukturak indartzen ari diala, ez? Egoera oso ezberdina ematen da, hemen
Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez lurralde osoa hartzen duten elkarteak daude, eta Nafarroan adibidez, elkarte horiek, lurralde oso hartzen duten elkarte horiek ez daukate hainbeste indar, inkluso desagertzera doaz, eta eskualdekako elkarteak aidea pixka bat indar hori eramaten. Orduan, egoera ezberdina ematen da, baina kasu guztietan ikusten dugu naturturismoan agente importantea diala. Azkenian, olako nolabaiteko laburpen bat egin dugu, definizioan lan egin behar da, ze agente dauden zeintzuk, egoera ezberdinak ematen dialako, koordinazioa hobetu behar da, behin da berriro. Nik uste elkarrizketa guztietan hitz egin degula horren inguruan, tekniko-teknikoen artean, enpresa pribatuak eta instituzio publikoen artean, lanketa handia dagola, eta badaudela agente espezializatu batzuk, eta hori importantea da naturturismoa, badaukagu nolabaiteko eskaintza bat edo harrera gune bat egiteko aukera bat, baina badaude kezka batzuk. Eta, hor mai gaineratzen ditugu, guretzako baliagarria izan da, gauden egoerakin eroso gaude, jarraitu dezagun, baina aldatu behar baldin bada, ze gobernantza eredu jarri behar dugu, edo beste bat, zenbat forotan gaude eta zenbat gauden, pixkat horren inguruko hausnarketak. Baina badaude kasu, maten du askotan negatibo bezala lantzen degula, baina badaude egoera azpimarragarriak, foro hau izan daiteke bat, esan deguna iparraldearen kasuan oso adierazgarria da turismo informazio bulegoek daukaten papera, nolabait eskualdekako paper hori hemen egiten dana turismo bulegoek egiten dute, beste struktura badakate, elkarrizketa guztietan ere turismo bulegoek daukaten hausnartzeko behar horretan oso baliagarria izan daiteke, pixka bat Josebat komentatu duna ere, bada nolabait aipagarria nola ingurumenetik turismora begira lanketa ezberdinak egiten nahi diala, edo hori komentatu duguna, nolabait lehen sektoreak ze paper daukan turismoan iparraldearen kasuan, Bigarren gaia izango litzake estrategia, ze naturturismoko estrategia daukagun, eta naturturismoa dago turismo estrategien azpian, azpi segmentu bat dago, turismo estrategietan ateratzen da nolabait ondare naturalaren beharra eta ezinbesteko elementua dela, baina ez daukagun naturturismoko estrategia bat. Dago, beste estrategia batzun barruan. Zer egiten dira ekintzak? Ekintza ezberdinak lantzen dira. Zeintzuk dira instituzio publikoetatik hemendik aurrera markatu dian lerroak, orokorrak hauek, ekoturismoa 3 lurraldetan estrategikoa da, igual Euskal Autonomia Erkidegoak hortan badauka ibilbide bat, baina besteak ere bai, beraien estrategiaren barne eta hemendik aurrera ingo dian lanketaren barne ekoturismoa hildo bat da, hildo garrantzitsu bat. Naturturismoko eskaintza indartu, produktuen sorrera, klub deko turismo o klub zikloturista egiteko asmoa dago Nafarroan, produktu ezberdinen sorrera, planifikazioa, arazo bat, gero ikusiko dugu, oreka hortan nola planifikatzen dugun, naturturismoa gure lurraldean, eta asko lotuta lanketa hori adibidez esplora sareak egiten du Nafarroan, nola mugikortasuna eta aparkamentuei begira lanketa handia dago, nola planifikatzen dugun, eta zelan egin dezakegun horretan, leheno komentatu dira, bisoreen kontu horiek eta baliagarriak izango dira horietarako ere bai. Sensibilizazioa eta formazioa, sensibilizazioa naturturismoan informazio bulegoetatik kalera ateratzeko beharra, lehengo urtean ja zenbait programa martxan jarri zian kanpoan hartatzeko bisitaria edo erabiltzailea, zenbait gunetan feriak edo azokak dauden gunetara jungo gea eta naturturismoko edo naturarekin lotutako oharrak emango ditugu, igual itxoin beharrean badakigu ja jende guztia ez dela informazio bulegoetatik pasatzen kalera atera behar dugu, eta holako programak martxan daude eta jarraitu behar dute, baita sensibilizazio formazioa ere bai naturturismoari begira ondare naturalaren gainean, ondare naturalean
ze arau, ze jarrera auki behar ditugun, ez dakigu, askotan ez dakigu ze espaziotan gauden, ez dakigu babestua dagoen, babes figura badaukan, ez daukan, zuain daiteken, ez daiteken egin, bueno, hortik lan potente bat egiteko dago, eta gero naturingurunei lotutako proiektuak. Bai, iparraldeak badauka nolabaiteko eskualdeko parke naturala sortzeko proiektu bat, eta Nafarroan ere bai, Iratin biosfera erreserbaren inguruko proiektuak ere martxan daude, ez? Ez dago estrategiari, baina arautzen aidan sektore bada. Arautzen nahi da, turismo aktiboaren dekretua, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan turismo itinerante edo mugikortasun autokarabanakin lotutako guzti hori, arautzen nahi dana, eta guretzako importantea zana pixka bat, Eusko Jaurlaritzatik baliabide turistikoen lurralde plan sektorialak, ez? Horrek turismo legea jasotzen du nolabaiteko plan hori, eta horrek baliabideen gaineko turismo eredu bat maigaineratzeko beharra, ez? Orduan, ez dago estrategia naturturismoan, baina zenbait gai ematen nahi dira hori arautzeko, ez? Estrategiari lotuta, Geoparkea eta Urdaibaiek bere izaeragatik naturarekin, pixkat natur ondarearetik jaiotzen dian realitateak izan da, kasu horretan, lotura zuzenagoa ikusten da, horietan badaukate metodologia bat, lan egiteko modu bat, Europako sareetan daude, horrek laguntzen du pixka bat naturturismoari begiratutako estrategiak lurreratzen, ez? Orduan, naturturismoa beste estrategia batzun baitan kokatzen da, ekintzetan lan hain dugu, orain arte, eta arautzen nahi dan sektore bat da, ez? Beste kezka eztabaida batzuk, ez? Zenbait eremu sakrifikatu behar ditugu, beste eremua batzuk errealitate turistikoan kokatzeko, lurralde ezberdinen arteko kompetentziak zerbait eta garamatza, ez? Elkarrizketa edo eztabaida hauek ez dia gureak, elkarrizketetan atera dian eztabaidak daude, ez? Beste erronketako bat eta elkarrizketatik oso garbi oreka baten bila, naturturismoa oreka baten bila dago, oreka konservazioa, natur ondarea eta garapen turistikoaren artean argi eta garbi. Orain desoreka batean egon gaitezke, momentu askotan, oreka hori bilatu nahian, ez? Igual ez dakigu ondo nola orautu, nondi jun, edo, hor badaude zenbait elementu, ez? Ondare naturala edo zein turismo estrategian oinarrian jartzeko beharra ikusten da, Euskal Herria subjektu bezala edo jomuga bezala ikusteak, zenbait errealitate edo desoreka ikusteko aukera eman digu, adibidez bi lurralde ezberdinetan dagoen espazio natural batek izendapen ezberdina dauka, bai parke naturala izan gaitezke Gipuzkoan, baino ez Nafarroan, orduan, hor badaukagu espazio natural asko mugan ditugu komunitate barruan izan daiteke, baina beste errealitate batzuken ere bai, kontuan hartzekoa naturturismoko estrategiak maigaineratzean zein dan gure oinarria, eta gero asko hitz egin da ekoturismoa naturgune babestuekin zerikusia dulako, baina naturturismoak babestu ez dauden zenbait lekutan eragina dauka. Eta hori ikusi dugu adibidez, ez dakit, Xorroxineko kasuan Nafarroan, nola babestuta ez egonda ere, nola espazio edo ingurune natural batek eragina daukan, eta kontutan hartu behar ditugu, desoreka horretan lana egiteko, ez? Desoreka horretan zer gehiago ikusi dugu, puntualki masifikatutako espazio konkretuak, topatzen dian, ikuste batzuk komentatu diala, eta fluxuen kontrola eta monitorizazioa lurraldean ezinbestekoa dela, ez? Nola muitzen dugu fluxuen kontrola, nola monitorizatzen dugun hori ere bai, ez? Monitorizazio horretan ere, datuen inguruko analisia nola egiten dan, ezin ditugu datu asko baditugu kontrolerako mekanismoak, azken urtetan gero eta gehiago jarri dian martxa, ibilbideen kontagailuak, baina,
ez dira datu fidagarriak naturturismoaren errealitate bat mahai gaineratzeko, ezta? Desoreka horretan interes txoke bat ematen da ekintza ezberdinen artean. Orduan, kasu batzutan txoke hori izaten da bi ekintza ezberdin egiten dialako, eiza eta bestelako ekintza batzuk, edo oinez dabilen erabiltzailea eta bizikletan doana, orduan hor daukagu, gaude oreka hori bilatu nahian behin eta berriro, baina ez dugu lortzen nolabait soluzio bat bilatzea horri, eta beste elementu bat, hori, lan honen parte izan dela ez dakigula nun gauden, ezagutza falta, nun gauden, zer egin dezakegun, zer ez, zeintzuk dira gure jarrerak, espazio horietan, bueno, gero aterako da aurrerago, baina gu erabiltzaile bezala igual naturturismoan sartu behar tegun elementu bat da, ez bakarrik kanpokoa, baizik eta gu gure lurraldean ere nola muitzen gehan. Eta, bueno, kontuz promozioarekin, goizean igual promozionatu behar dugu, kontuz, gu jaso deguna da, kontuz zer promozionatzen dan, nola promozionatzen dan, ze gero baliabide turistiko edo baliabide naturalen gaineko kontrako gestioa egin behar da. Orduan, askotan lan hori udalek egiten dute, eta igual udalak ez daude prestatuta egindan promozio horri erantzuteko, edo ondare naturalat edo gure baliabideak ez daude prestatuta egiten dugun promozio horri erantzuteko, orduan kontuz. Kontuz nola egiten dan promozio hori, eta gehiago natur espazioetan hitz egiten ari geanean, ez? Ekilibrio honetan naturturismoa zaiga, baina landa eremuak ere garrantzia handia dauka. Orduan, errealitate hori txostenean eta gure lanean jasotzen den zerbait da, eta badaude nolabaiteko tokiko garapena eta landa eremuan lan egiten duten proiektu ezberdinak, ez? Kasu honetan, garapen lokalean lan egin duen txalezte iratiko proiektua, nolabait instituzio publikoetatik sortutako proiektuak, landa garapenean oinarrituta daukatenak, nolabaiteko lanpostuen sorreran eta lan handia egiten dutenak, eta beste alde batetik ere landa eremutik lehen sektorearen parte hartze hori turismo agente bezala, baina batzutan eskaintza eta eskariaren arteko desorekarekin. Ze nahi dugu, baina gero ez daukagu eskaintzarik, hor desorekak daude. Ez naiz errepikateko, pixkat esandakoa, baina pixka bat kezka horiek edo maigaineratzearen beharra, ez? Ondo egin degun edo ez, promozionatu degun horrekin, gure baliabideak, hola, ez? Edozein momentutan edo edozein eretara promozionatzean zer egin dugu zerrez, ondo egin dugu, neurtu egin behar ditugu gauza horiek, ekilibrio horretan, zer dan egin behar dana, eta badaude, zerbait kasu aipagarri ere bai honen inguruan, ez? Lehen igual komentatu dut Xorroxingo kasua, baina nola, rekorridoa moldatzen, reserva sistema batekin, eta nolabait promozioaren inguruko geldialdi edo aldaketa batekin, nola ia 20.000 biztanletik izatea, azkeneko datuak ia 8.000 bisitari barkatu izatera pasadan, ez? Orduan, badaudela nolabaiteko proiektuak edo iniziatibak horretara edo nolabait desekilibrio horri aurre egiten diotenak. Beste gai bat, eskaintza. Zein da orokorrean naturturismoari lotuta egiten danek eskaintza, turismo aktiboa edo abentura turismoa da eskaintzarik nagusiena, batez ere enpresa pribatuetatik egiten dana, instituzioi behi da asko ibilbide xenda edo bizikleta ibilbideen inguruko lanketan oinarritzen da. Arazoak topatu dira kasu askotan jarduera horiek egin alizateko, bai espazio naturaletan ezin dutelako parte hartu, haimenak ez eskatu behar dira, eta arazoa dagolako kasu batzutan parte hartzeko, eta beste alde batutik zeinbait espazio privatizatzea iritsi dialako, raftin jetxiera baterako, sarrera, nolabait enpresa batena izateko. Orduan, arazoak ematen dira, arazo ezberdinak ematen dira, beste batzuk kudeaketa dira, ibilbide sarean, leheno komentatu da, ibilbide sarean, baina gero nor mantentzen du, nor arduratzen da, hortaz, hor kezka eta ardura asko dago.
Eta mendi ibilbideak bai identifikatu ditugula lurralde artikulatzeko egitura edo estrategia bezala ulertzen dela. Planifikatzeko beharra dago, zenbat ibilbide ditugun, ibilbide horien mantenimendua, nork egiten ditun ibilbide horiek, baina adibidez Nafarroan UGT-ekin egindako prozesu guzti horretan mugikortasuna, lurraldearen barruko mugikortasunerako elementu klabe bezala ulertzen dira, ez? Orduan, bueno, badi elementu klabe bat 3 lurraldetan, baino hausnartzeko beharrarekin, ez? Ekoturismoa lehen esan duguna ardatz nagusietako bat da, eta horretan ari dira 3 lurraldeak, eta, bueno, interpretazioa lan hildo nagusi bezala, ez? Geoparkean eta Urdaibaien ematen den errealitate bat da, hortik aurrea, bai lantzen ari diala zenbait lekutan, bai enpresa pribatuen aldetik, baina, bueno, bada lanlerro bat, ez? Eta gero hor beti galduta gelditzen dian aisialdi gune horiek aztuak daude naturturismoan. COVID eta gero asko jungea naturespazioetara, aisialdi guneetara jungea, baina aisialdi gune horien estrategia ez daukagu, eta arazo asko mandia guain arte, ez? Orduan, bueno, gune horiek naturturismoan sartzeko zinbesteko elementu bat ikusten da, eta aukera bezala, egoera gune horiek igual naturalizatu egin behar dira, nola iristen gean area ere kontutan hartu behar da, kotxez areaino iristen gea, horrek zerrekartzen du, sua egin, bueno, zenbait egoera sortzen ditu eta naturturismoan hausnartzeko beharra ikusten da puntu horietan, ez? Bueno, pues hori, komentatzen duna, ez? Debemos repensar las formas que diseñamos las zonas de esparcimiento, que son, ze funtzio daukaten, horre elkarrizketetan asko atea dan gaietako bat izan da, ez? Bueno, Leitzara bisitarien etxea, Andoaingo udala lehen urtean hemen egon zan, hola bia ferrata bat, ekoturismoakin lotuteko proiektu bat edo interpretazioakin lotutako proiektu bat nola egin, bueno, haidia ematen beste nolabaiteko egoera batzuk edo kasu batzuk desoreka horretan ere lanean daudenak, ez? Ja bukatzen noa, baina lanak eman digun beste hitoetako bat izan da erabiltzaile hitz egin behar degula. Gu gure lurraldean nola muitzen gean klabea dela naturturismoan. Bisitariaz hitz egiten dugu askotan, baina askotan gu eta COVID-a ondoren gu naturespazio horiekin eukideguna harremana replanteatzeko beharra dagoela, fokoa zabaldu behar degula, eta foko horretan igual turismoak eta naturturismoak behar dula bere gu erabiltzaile bezala gure lurraldean nola muitzen gean aztertzea edo behintzat kontutan hartzea bere estrategiak mai gaineratzen ditunean, ez? Gutxi dakigu gure ondareaz, ze ondare naturala daukagun gutxi dakigu eta gainea ez dakigu ze arau dauden hor. Lehen komentatu dut, baina txakurraren gaia atera da, bueno, ikuste elkarrizketa guztietan, ez? Txakurrak, suelto, ez suelto, sua egin, ez egin, bueno, ez dakigu nola muitu behar degun, eta naturturismoak erantzun beharko du, edo administrazio turistikoak ere bai, nola baite horren gainean ere, erabiltzaile horien gainean ere, lan egin beharko dute, ez? Baina haidia horren aurrean ere, zenbait iniziatiba martxan jartzen, ez? Leheno komentatu dana, relatoaren lanketa hori, relato ondare bakarraren lanketa hori, zer da kontatuko deguna, gero beste gauza bada kontatuko degun hori nola sortzen degun, bueno, horre ere badaude ze paper daukan erabiltzaile horiek naturturismoan, bueno, hor badaude hausnarketa batzuk, ez? Eta, bueno, kasu horretan, zientzia kultura, ipatu dira edoltzan egon dian gune horietan, ze aukera dauden beste agente horiek herritarrak dianak, ere realitate turistikoan, sartzen dira, baina igual oso egoera konkretuetan eta oso espazio eta iniziatiba konkretuekin, ezta? Bueno, perfil berriak eta bertakoak aldundu behar dugu, edo alduntzeko estrategiak mai gaineratu behar ditugu, ez? Bueno,
adibide aipagarriak, nolabait bai esplorasareak edo iparraldean turismo bulegoetatik, hori leheno komentatu duguna, ze iniziatiba ezberdin ematen ari dian, nolabait bisitariari kanpoan, terrenoan, hartzeko ze jarrera eduki behar ditu, nola egin behar du, bai ez hitzaia uniformatuen ideia hori, nola ari dan lana egiten, ez? Eta ja bukatzeko, azkeneko atala izango litzake sektore pribatuarena, elkarrizketek kezka handia jaso dugu ze pasako da sektore pribatuarekin. Ez enpresa eukiko ditugu aurrera begira, baditugun enpresak lekuetan edo ez, izaera konkretu bat daukaten enpresak dira, errelebo eukiko dugun edo ez, igual egoera on batean egon daiteke sektore alde horretan, baina badaude kezkak horren gainean ere, ez? Batez ere, abentura turismoarekin lotutako eta horre aktibat daukan papera eta indarra azpimarratzekoa da naturturismoan, baina egia da zenbait enpresa hauek, enpresa txikiak dira, mikroenpresak kaso askotan, beraien trajektoria, beraien gustokoa zan ekintza bati lotutakoa, baina gero zailtasuna dituztela, ez? Bere egunerokoan, bai lan funtzionamendua, urtarokotasun lan horretan sortzen dian zenbait egoerari aurreiteko zailtasunak dituztela, ez? Baina badagola nolabait turismo jarduera beste jarduera batzukin kombinatzen da, kasu askotan, bai? Batzutan irakaslea dira eta beste enpresa udaran edo temporadan lan egiten du, enpresa mota ezberdinak topatzen ditugu, bai? Kasu horretan, pandemia hito bat izan da, enpresa pribatuekin eukitugun elkarrizketetan, pandemiak bai eman du hito bat, gogorra bezala, baina aldi berean aukerak eta zenbait gauza bestera bateko aukera iriki du. Alojamenduen kasuan, izaera propioakin lotutako alojamendu sare bat daukagu orokorrean, Euskal Herri guztian, baina badaude zenbait kezka, ez? Alojamendu berriak, arautu, nola arautu, egoera ematen nahi dan egoera horietan, ez? Oso azkarnoa, ideiarekin, gero nahi bazue komentatzen ditugu, baina espezializazioa, askotan espezializazioa lotuta dago administrazioetatik bultzatzen dian politikekin, orduan, batzutan epe motzekoak, kezka bat bada 4 urtetik behin, ez? Igual zenbait gauza gelditzen dira, igual geldituko dira, ez dira jarraituko, hor badago nolabaiteko kezka bat, jarraikortasun bat emateko egiten dian programei, ondorengoa relebo generazionalana behin da berriro agertu da, eta zenbait egoeretan, batez ere Nafarroan, alojamenduei behi da igual errealitate bat, eta ja, leheno alojamendu bat genuen, norbait bizizan alojamendu horretan, eta landetxea zan, baina pertsona horiek igual hiltzen jondeanean, ez dago inor hor bizitzen dana, beste izaera bat hartzen du, errealitate bat da, eta orduan aurrera begira, relebo horiek nola ematen dian kontutan eduki beharko dugu, formazioaren beharra, pixkat lehiakortasun desleiala, intrusismoa olako kontzeptua klubekin lotuta egiten dian arautzeko beharra, jaso dugu, beharrezkoa dela, eta planifikazioan parte hartu nahi dute, gehiago parte hartu nahi dute, edo zerresan handia daukate horretan. Bi ondorioak asko dira, uste 8 ondorio edola, baina nik uste bi diala oso garrantzitsuak bat momentu klabe batean gaude, sektorea arautzen nahi da, oreka horren bila, baina atzetik goaz, nola ez dakigu nola egin, sensazioa da atzetik, ez? Partxea, orduan momentu klabe batean daude, naturturismoko estrategia bat mahai gaineratzeko, estrategia horiek ondarean oinarrituta egoteko, lurraldean oinarrituta, igual naturturismoko estrategiak betik gora garatu behar ditugu, herrietatik ditugun baliabidetatik gora, eta ez alrebez, da lurraldearen bat egin, eta gero bera jaisten naiz eta zer pasatzen da, hor igual momentu klabe batean gaude, eta jarraitu hauek beste batzu dira, ez? Kontrol mekanismoen beharra, herritarrak erabiltzaile bezala sartzea, oreka, hortan,
Eta azkena, azkenian eztabaida galdera pila bat mahai gaineratu ditugu txosten honetan. Kezka pila bat daude txosten honek jasotzen ditunak. Eta horiek nun zer egingo dugu horrekin. Eztabaida gune batzuk sortuko ditugu, behar da eztabaidatu, zer egiten aigean ondo, zer egiten aigean gaizki, nola proiektatuko ditugun gure naturturismoko estrategiak, ondokoa zeari dan egiten, igual baliagarria zait, bueno, hor oso garrantzitsua hemendik aurrera jarraitu daitezkeen bideak markatzeko. Hau izan da, aktibatuk 10. Barkatu. Eta badeude erronka gehiago. Naturturismoakin lotuta, lan honek eman ditun ondorioetatik haratago. Aldaketa klimatikoa, suteak Nafarroan, uholdea gero eta gehiago, egoera konkretuak ematen ari dira naturturismoarekin zer ikusia dutena, mugikortasuna behin da berriro atera dana, bat kontrol eta flujuen behar horri lotuta, iraunkortasuna, iraunkortasuna gaur asko hitz egiten da, baina gutxosten ondan jaso degula oso oraindikan iraunkortasunean oso ikuspegi zabalak daudela, batzuk garapen lokala zitzaiteuten bitartean, beste batzuk, ez dakit, reziklatzeko gaietan, eta hori elkarrizketetan ikusi dugu, orduan, ematen du denak dakigula iraunkortasuna zer dan, baino badagola hausnarketa bat horren atzean, ez? Orduan, segurazki erronka gehiago egon daitezke, eta eztabaida gehiago, hemen laburpen bat ekarri dugu. Eta, esan dugu, aktibatuk bi hausnarketa eman ditula, naturturismoaren ingurukoa, pixkate 30 elkarrizketa horietatik atera deguna, baina beste batetik jardunaldien ingurukoa zertarako jardunaldiak, baliogarriak dia gaur egun jardunaldiak edo ez, replanteatu behar ditugu jardunaldiak egiteko moduak, horre ere 30 elkarrizketa horiek erabili dira horretarako, baina baita ere aktibatun parte hartu duten parte hartu duten agentei edo intzizaizkien galdetegietatik, galdetegi horiek erabili dira. Eta hortarako ja, ekaitzei emango diot pausua, eta berak emango izkizue pixka bat zeintzu dian emendikatea dianak, eta aktibatuk emendik urrengo edizioetarako pixkatze helburu edo zenai markatu ditun bi lanketa hauek kontutan hartuta. Bueno, ni motz izango naiz. Ni motza izango naiz, bai, pixka bat Igorrek aipatu duna, ez? Bi ikerketa egin ditugu, bat naturturismoan inguruan, orokorrean, espero detela gustatu izatea, pixka pisutxua izan da, baten bat ikusi detola bastante atento, beste bat poco despistadilla, baina, normala, ordu hauetan. Eta bestea, naturturismoan topaketan inguruan, ez? Ikerrek behin baino gehiago aipatu du, Txapasek edo Carlosek, ez? Pixka bat, bakoitzak egiten dula pixka bat bere bidea, eta pixka bat igual iritsi dela momentua forma emateko, ez? Orduan, gure galdetegia izan da orokorra, naturturismoan inguruko topaketei buruz, eta esan dana da, begionez ikusten diala, topaketa hauek, azkenian garrantzitsuak diala jendearen arteko harremanak lantzeko, eta baita ere ikasteko eta ideia batzuk hartzeko, ez? Orokorrean, hori ikusi da, espera que voy yo con el botón ahora. Vale. Vale. Hobekuntza bezala, bai aipatu da, parte hartzeko moduak aldatu beharko lirala, ez? Bai ikusten dela, batzutan dala oso jarduera dala, bai hemendikan horruntza, baina bai eskatzen dala, jendeak eskatu dula, implikazioa, ez? Gaur egon dudan bezala galderekin, edo bintza bat beste era batzutako dinamikak egitea ere bai. Gero, formatuak ere berpentsatu beharko lirakela, ez? Azkenian, dinamika, tailerrak, hitzaldiak, kombinazio horiek aber nola nahastu daitezkeen. Eta gero,
Idurrek aipatu duna, Jesusek aipatu duna, ez, bueno, azkenian ere topaketa hauetan beti turismotik gatozen jendea gatozela, baina gero eta gehiago jendeak eskatzen dula, beste sektore batzutako jendea etortzea, ez, lehen sektorekoa aipatu dan bezala, ingurumenarekin zer ikusia duna, eta, bueno, horiek izan du dira pixka bat, mejora bezala aipatu dian proposamenak. Bai egon du dala, sensazio bat orokorrean jendeak aipatu digula dala saturazioa edo antolakuntza falta bat bezala falta dala naturturismoan, topaketetan, azkenean bai hemen egon daitezken topaketak, bai adibide hau da, aktibak antolatu ditzazkenak, Nafarroan antolatu izan dudianak, eta bai ikusten dela momentu batzutan sensazio hori egon daitekela, saturazioa edo egon daitekela. Eta gero proposamen bezala, bai proposatzen dela proiektuak lantzeko espazioak bihurtzea. Jendeak eskatzen duna da, gune horietan ere bai, ondo egongo litzatekela gai batzun inguruan lanketa batzuk egitea. Eta gero ja, galdetegi hortan, galdetu dugu pixka bat naturturismoan eta jarduren inguruan, eta gero aktibaturen inguruan ere, jakiteko hemendik aurrera zei bilbide egin behar dugun, galdetegi hortan ere aktibaturen inguruko galderak egin ditugu, eta, fidelizazioa konturatu geha, behin etorri dana aktibatura gehienetan errepikatzen dula, formakuntza eta sektorearen harremana, aktibatun bai sartzen degula formakuntza eta jendeak bai eskertzen dula, eta gero saiatu gehala, aipatu dutena, nahiko berritzaileak izan gehala, eta hori eskertzekoa dela, ez? Estoy haciendo un poco propaganda aktibatu, parece, baina, zuek esandako datuak dira. Gero, bai jendeak esan dula gertuko formatua dela, gai interesgarriak daudela, bai aukera izan degulako finantziazio aldetikan, ponente oso potenteak ekartzeko leku internazionalitatikan eta bai gertukoak, eta gero garrantzia ematen diogula gertukoari, ez? Bai ponentzia aldetikan, bai gertuko jendea erakartzen, edo eukitzen kontutan lehen sektorea, ez? Eta, jarriko dizuet bideo bat, aktibatu ia danak ezagutzea espero dut, batzuk ez dute ezagutuko laburpen txiki bat, dala ikusteko azken 9 urte hauetan, izan dana. A ver... Ikusten bezala, arpegi ezagun esenteo, zaudetena, bertako produktuak lantzen, bertako enpresekin, bai Rafa Gorrotxatek egiten zegoela gozaria berakizik. Mikroproiektua beti saiatu geha herriko komertzioetan egiten hau bezala, edo yoga egiten, tailerrak egiten. Saioak ere beti saiatu geha sarean eta bat lantzea, eta gure arteko harremana lantzea. Baina, hau dana da, duela 10 urte hasi ginen honekin lanean, eta orain horregatik erabaki dugu geldiune bat egitea, eta aurten garrantzitsua ikusi genuen naturturismoan inguruko ikerketa egitea, eta topaketen inguruko hausnarketa bat egitea, hemendik aurrera jakiteko aktibatu zer izan badu. Eta orain zer, erabaki dugu aurrea jungo gehala, aktibatu bezala, kostata, porque lan asko suposatzen digun proiektu bat da eta tensio asko, eta erabaki hori egin dugun 3 lanketa hauetatik erabaki dugu. Bat, Euskal Herria naturturismoaren egoeratikan, idurreke aurkeztu duen proiektutikan,
ikusten dugu naturturismoa ondarean oinarritutako lanketak burutzeko beharra dula, eta agente sarea birmoldatzeko beharra dagoela. Orduan, klabe horiek ematen digute pixka bat aktibatu hemendik aurrean nola izan behar duen. Naturturismoen jardunaldien papera egin dugun ikarketak ematen digu izaera berritzaile bat izan behar dula, eta orain arte aktibatuk egindunaz jasotako informazioak aipatzen digute formatua gustokoa dutela, ikuspegi kritiko bat eduki behar dutela, eta bertakoa izan behar dula. Orduan, atera dugun konklusioa da, urrungo edizio bat egongo dala, askoz ere pausatuagoa izan behar dula aktibatuk eskatu diguzuen hori erantzuteko, izaera berritzailea izan behar baldin badu denbora behar dugu, 2 urteaz behin egin behar dugu, lan egitura indartsuak sortu eta dinamizatzeko helburuak izango dula eskatu da, osea, lan egin nahi dela, gai baten inguruan lan egin nahi dela aipatu da, norbaitek edo erronka batzuk baldin baditu leku batean, aktibatuk hor lanketa bat egitea aurre ikusiko luke, eta gero mugitu egin behar dela, aktibatu. Ezin dula leku fijo batean egon, baizik eta erronkak eta momentuak eskatzen digun lekuan, egon behar degula hori aurrera ateratzeko. Orduan, hori da pixka bat, zuek eskatu diguzuena bai ikerketa hontan eta bai aktibaturen inguruan, eta orain, tokatzen zaigu, hau trasladatzea erakunde publikoei, ze erakunde publiko gabe hau ezin da aurrera egin, horrelako jarduera batek finantziazioan kosto handia dauka, orduan tokatuko zaigu xeritzera behaiekin, eta ber zorte daukagun, eta hemendik 2 urtetara ikusten dugun aktibatu martxan. Eta listo. Eskerrik asko. No sé si tenéis alguna pregunta para terminar. Está ya todo el mundo con la hora pegada. Bueno, pues ahora sí, llegamos al final de este 6º foro de ecoturismo de Euskadi. Os recordamos que los vídeos, todos los vídeos van a estar en el canal, van a quedarse en el canal de YouTube de Basquetour, que las presentaciones y los vídeos estarán disponibles desde la web del Foro de Ecoturismo, para los que no hayan podido venir o quieran volver a ver las presentaciones o profundizar en algún detalle. Muchas gracias a todos por vuestra asistencia. Nos vemos como muy tarde el año que viene en el próximo foro, y antes seguro que tenemos muchos otros eventos. El próximo, sin más dilación, será la semana que viene, el miércoles 8 de enero, en Donosti, las 3º jornadas de Vías Verdes de Euskadi, un producto también muy relacionado con el ecoturismo. Muchas gracias a todos y hasta pronto. Eskerrik asko.